Guk lehen komentaren bezala lanketa bat gozitzen barruan da, horretako prozesu importante bada logistika, bai externua eta bai internua. Transversalidadia bilatzea gu pimeo bezala azkenian ez dakau rekursuak gauzadanak abordatzeko, eta orduan transversalidadia eta bai DBGSak eta Innobazkek emate duten laguntza horren barruan da apoio horre topatzia, bai guk eta bai enpresa txikixak. Prozesu oso erreza izan da, borga azkenian hane urbildu zakun, hane Sarasola urbildu zakun, ze gai ordenada zen, ze laguntza zeuden, ze enpresa zeuden konsultorien mailan laguntzeko, eta behak bazak izan guk hor arazoa gendukala logistika interno, arazoa diagnostikoa gendukala nola mejoratu, gure etorkizuneko goimeka hau eraikitzeko, eta transversale honen barruan lagundu zigun zer gauden etxen noain momentuan, beti beurun tutorotzapian, ze behar deun etorkizuna zen nahi deun, horren arabera ekintza plan bat etxeko, eta etorkizun hortako logistikako departamentu egoki bat eukitzeko.